Kaixo, komunikatu ofizial batekin nator. Komunikaze... da zure arreta harrapatzeko, Baina, bueno, badut zer esana. Eta ez da dutxatu naizela, zari zineten betxatzen, ja behar nuela. Bai! Kontua da, beraz eta gehiago garela YouTubeen, eta konturatu naiz ia gehienak, ez bagara guztiak, nik ezagutzen ditudanak eta jarraitzen ditudanak. Bide batez jarraitu Ibai Romero, Andrea González, Ian Ruiz, ezakit baten bat gehiago azten dudan. Bueno, uste dut Jokinpa pertubera voltatuko dela. Dena den. Ari darkakus. Handetan, hainbestek publikatzen, eta gero estean zer? Así que hemendik aurrera, erabaki dut nik bideoak YouTubera igoko ditudala asteazkenetan. Ze iruditzen zaizue? Ez nire bolia, baizik eta asteazkenetan YouTubera bideoak igotzea. Bueno, ez banauzu ezagutzen, Arkakuso naiz eta YouTubeen kanala dut, Instant TikToken leku guztietan nagoen bezala, baita Twitchen ere, eta bloga ere badut, arkakuso.eus. Así que arpidetu, jarraitu eta dena ez gatzeko. Ale, asteazkenean bideo berria YouTubeen.